ekainaren 2 deitua dagoen euskararen kontrako manifestazioan aurrean, atzo, antolatzaileek egindako adierazpenen aurrean, esan beharra, zer eta ni bereziki. Hezkuntza kontseilarian naizenan aldetik, hau bete hortz nagola, binoz bakarrik hori. Ikara sortzen duten deklarazioak edo adierazpenak dira horiek, kezka eragiten dutenak ere bai. Beste behin ere, errealitatetik erabat aldenduak eta agerian utziz zein den benetako fundamentua manifestazio horrena eta zein benetako nahia antolatzaileena. Nik esan beharra dut eskola publikoak Nafarroan bere barne hartzen dituela ikasle guztiak, edozein tokitik etorriak ere, denentzako tokia baduela, baina ez hori bakarrik baizik eta prestatua dagoela atenditzeko gure eskolatan diren ume guztiak edozein eredutan egonda ere, eta bermatze aldera dituzten beharrei erantzungo zaiela. Behar berezi edo espezifikoak dituzten ikasle guztiei erantzuteko gai den eskola publikoa du Nafarroak. Ereduetatik haratago. Hortaz, onartezinak eta iraingarriak iruditzen zaizkit baineri, baino bai eta Nafarroako gobernuari, atzo entzun genituenak, eta horrek gure aburuz argi eta garbi uzten du zein den deialdi horren benetako asmoa.